Egun on eta ongi etorri Lizardi albistegietara. Etorkizuneko gipuzkoarrek euren lurraldearentzako garrantzitsuak diren politiketan eragin nahi dute. Erabakiak hartu aurretik baina, Gipuzkoa gara ikerketa martxan jarri eta interes esparruak identifikatu eta horiei ekarpenak egiteko lanketa prozesuan martxan jarri dute. Aruxa, zer da Gipuzkoa gara proiektua? Egun Ander, zuk azaldu bezala, Gipuzkoa gara hurrengo belaunaldiak nolako Gipuzkoa diseinatu laguntzeko ikerketa da. Lizardi Institutuko debatxe-laugarren mailako etxeko ekonomiako ikasleek apirilean jarri duten martxan galdeketa, eta guztira 14-16 urte arteko 250 gazteek hartu dute parte. Aruxa, eta ikerketa horretatik zein lerroburu atera ditzakegu? Inkesta erantzun duten gazten 98,3% ados dago ondorengo esalearekin. Gipuzkoako Foru Aldundiak beharrezkoak ditu herritarrei eskatzen dizkien zergak eta tasak diru sarrera horiekin ongizate eredua bermatzeko. Eta iruzurraren kontrako kontzientzia dagoen jakiteko ekonomian aditua den Gorka Estenarrorengana jo dugu Zumaira. Nire ustez, iruzur fiskalak egun kontrakotasun sentimendu orokorra sortzen duela esan daiteke. Baina ez nuke esango hainbat joerekin amaitu dugunik. Etorkizuneko herritarrak progresibitatearen alde azaldu dira. Badirudi gazteek ulertu dutela zergen garrantzia eta horiek aplikatzeko modua ere proposatu dute. Nik esango nuke ulertu dutela diru publikoarekin ezin dela nahi denekin. Eraginkorrak izatea ari gira eskatzen, eta horretarako ezinbestekoa da agintaldirako plan argia izatea, eta argi dago ez dela erraza progresibitatea ezartzea zerga guztiei. Baina egingarria da gazten proposamen. Hau da, enpresen etekinen gaineko zergaren kasua. Hortaz Aruxa, gazteek zergei buruz espero baino gehiago dakite? 78,3%ak ez daki zenbatekoa den Gipuzkoaren aurrekontua. Gainera, gehienek ez dute argi nondik datozen Gipuzkoa jasotzen dituen funtsak. Zein garrantzitsua den zergak ulertzea? Ea hitz gutxita laburbiltzen dizuedan ondorioztatu duguna bezaren inguruan. Bat, gaztek ikusi dute beza dela zergen iturri nagusia. Bi, zerga horrek berdin eragiten dio kontsumitzaile orori, berdin du zenbatekoa den beraien diru iturriak. 3. Kontsumitzaile ahulenak babestu behar dira gazten iritziz. Eta 4. Beza murriztua 4% ezarri behar zaio pobreziaren adierazleekin lotutako produktu eta zerbitzu orori. Adibidez, janariari, etxeko energia kontsumoari eta etxeko oinarrizko digitalizazio ahalmenari. Behin zergen funtzionamendua ulertuta jarrai dezagun ikerketaren xetasunak ezagutzen. Raul, etxebizitza eskubidea bermatzea ere eskatu omen dute, ezta? Halaxe bai, arratzalde Ander. Gazteek ulertu dute etxebizitza ezinbestekoa dela norberaren joateko. Baina Gipuzkoan eta ezagutzen nahi zuzen ere ez da kontraerraza. Alokairuaren emandako bigarren etxebizitzaren zerga eta tasei kenkariak ezartzea proposatzen dute. Puri-purian dauden gaiekin jarraituz, Bittor, zer diate gaztek azpiegitura erraldoiei buruz? Gaztek azpiegitura erraldoiak baino, mugikortasuna egunerokoan zaintzea baloratu eta eskatzen dute. Adibidez, trena sustatzea, bidegorri sareak garatze Euskal Herrian, autobus zerbitzua zabaltzea edota trenaren zerbitzuarekin koordinatzea mugikortasun zerbitzua areagotuz. Badirudi proiektu handien aurretik pertsona guztiaren muina izatea aldarrikatzen dutela, ez da nahi? Dudarik gabe Ander, gazte eta adineko pertsonen ongizatea balioan jartzen dute gazteek. Zaintza eredua egokitzea eskatzen dute. Adinekoak ahalik eta denbora gehien bere etxean bizi daitezen. Entzundakoak entzun ondoren, zer eskaria saiokegu Gipuzkoako Foru Aldundiari Estenarro jauna? Gazteek kenkarien eta barien bidea zabaldu dute etxebizitza gaiari lotuta, eta Gipuzkoa mailako akordio edo irizpide adostuak eskatzen dituztela esango nuke. Azpiegitura handiak baino bestelako inbertsioak eskatzen dituzte. Argi dute populazioaren sartzea errealitate bat dela, eta Gipuzkoak erantzuna eman diezaion proposamen zehatzak egin dituzte. Hori guztia ordaintzeko baina, zergen beharra izango dugu, ez da, zue jauna? Zergetatik eratorritako diru-sarreren inguruan proposamen argia egin dutelakoan nago. Progresibitatearen printzipioaren garrantzia azpimarratu dute. Sozietateen gaineko zergari ezartzea eskatzen dute. Enpresa eta sektore indartsuek irabazietatik egun ordaintzen dutena, baino gehiago ordaintzea aurreikusten duteala. Bezaren inguruan ere erreforma fiskala eskatzen ari dira etxeko ekonomien kontsumoa. Gure albisteak hauek izan dira denetarik denontzat, zuen telebistan eta zuen hizkuntzan. Arratsalde on pasa.